Kaixo danoi. Esateue, gezur bat, behin da berriz errepikatu ezkeo, egi bihurtzen dela. Eta hauxe da gertatzen nahi zaiguna. Historian kontau diguen gezurrik handiena bizitzen nahi geha, eta ahotsa falta dira. Nere gogua, ahots bat gehiago jartzia da, irregularidade eta gestio ez zientifiko honen aurrian hartzeko erabaki berriak eta bilduta nago. Euskal Herrian mediku eta sanitarioak elkartzen nahi geha. Ez gaude ados gertatzen nahi danakin eta galdera asko ditugu egiteko ia zergaitik topatu dan modu hau kaleratzeko jendiai. Pandemia 2009an definizioa aldatu egin zen, OMSak aldatu egin zuen. Eta horrek marko berri bat zabaldu digu. Medikuntzan pandemiataz ulertzen genuna lehen zan mundu mailan zabaldu edo muga ezberdinak estatu ezberdinetan afektatzen zuen gaixotasun bat eta mortalidade tasa altu bat izatia. Behar zituen bi faktore hauek. Gaur egun, nahikoa da mugak pasaitzia, gainditzia. Eta holaxe, mortalidade tasa alturik izan gabe, ja pandemia bat izendatzen da. Beren prebiziotan, hildako pila bat espero zituzten, baino ez da bete. Berezitasunak eduki ditu, bai, COVID honek, baino urteko gripian datuen hilkortasun tasetan gaude. Eta hau gaur egun badakigu. Ez dela, urteroko gripeko urte sasoi bortitz bat baino jende gehiago gehi. Izan ere gutxiago. Nola ulertu dezakegu hau? Mundu guztia honi behira datuak eta egoera honen jaten ematen nahi zaionian, bai, hala da, datuak hala hitz egiten du. Komunikabideek ardura handi bat hartu behar dute momentu hontan, zatikan eta badauke responsabilidade handi bat. Datuak nola ematen dian. Gaur egun zentrauta daude PCR positiboetan eta PCR-ak positibo ematen dunean rebrote batetaz hitz egiten digu. Goazen aztertzea puntu hau, ze PCR-a da pandemia oinarritzen den printzipioetako bat. Eta ez da eusten. Ez da eusten 30.000 nukleotido ditun virus baten 200 nukleotido, hau da zati txiki bat hartu eta interpretatzia edo baloratzia kate osua topau dezunik. Gainera, 200 nukleotido horiek beste virus eta bakterietan baditugunean. Hortaz, PCR-an fiabilidadea 90%, 80% balin badago, hau da, oso inefikaza da eta hau OMSak esan du, ezin deu populazio baten normatiba eta konfinamendua eta horrelako aislamentuz gauzak martxan jarri. Pandemia OMSak aldarrikatu du. Behin hori gertatu danean, gobernuak beren ardurak hartu dituzte. Badakigu OMSa industriak giratzen dula 80% batian. Eta gobernuek, Espainikoak aitortu duen bezala, ez dauke komisio bat, alarma egoera hau, modu sanitario batetikan gestionatzeko. Utsunia ikaragarria da, baina gizartiak bizitzen ari da Europa mailan Espaini barruan egea bizitzen, Europan izan den konfinamenturik gogorrena. Eta Euskal Herrian ez dago abotz bat politikoen artean, herritarron kezka adieraziko dunik. Danak onartu dute, bai muturreko eskubitik, bai ez muturreko ezkerrera, eta hemen ez dugu
desberdintasunik ikusten, olako modu berezian, modu indartzuan, etorri dan, estadu hau kezkan jarriko duen parlamentaririk ez deu oraindikan entzun. Hori oso kezkagarria da. Baliduri, politikoek ez gaituztela errepresentatzen. Bueno, herritarrak biltzen ari gea. Herritarrak ari gea elkarrekin harremantzen, elkartzen, eta gure kezkak biltzen. Eta akzioak aurrera ematen. Kontura hugea ezin deula asko egon zai instituzioetatikan etortzeko mugimendua. Eta momentua dala. Nik usteet kontura hu behar gehala, momentu hontan abuztuan sartu berri geha gaur, eta konfinamenturako, bigarren konfinamentu baterako ari jaikiraka idiala. PCR-ak egin da egin, nahiz da jakin inefikatza diala, definizio berri bat sortu jaz, asintomatikoak, hori ez deu inoiz ikusi, pertsona batek meningokokua dakaulako, dano dakaunez, ez gea meningitizaren sintomak ez ditugu, eta holaxe gure baitan dauden hainbeste organismok ez digute afektatzen modu hontan, orduan mikrobiologia aldetikan ebai erabat despistatuta gaudenik, deiadar bat ite joet, jendiai, errebizatzeko favorez, ze idean planteatzen. Eta aislamentuaren inguruan, esan, gaixotasunen aurrean aislamentua planteatu izan dela beti, eta ez konfinamentua. Konfinamentua hitz militar bada. Ez da sanitarioa. Sanitarioak geixo daudenean aislatu itzen dira. Hemen, trampa handia dago hemen, eta jendiak kontura egin behar du, hau ez dela benetako pandemia bat. Hau epidemia bada, urtero dakaun bezala, momentu baten brote maksimo bat izaten duna, eta jetxiten dana. Eta alaxe izan da, COVID-ak bere urteroko zailtasunean eta estra batzukin, estandarran epidemiologia kurba berbera egin du. Eta maiatzak 22-tik kurba hori lurrazpitik dago. Hau da, ez dago kasurik, bakan batzuk. Inoiz ez da historian diagnostiko probatan oinarritu jendia ebaluatzeko ez balima dago klinikarik, hau da, ez balima dago sintomarik. Eta haurek kezkagarria da, sintomai gabe, ja etxera bidaltzen gaituztelako 10-20 egunean aislatuta egotea. Kontrola ikaragarria da, eta motibuak ez dira sanitarioak. Maskarien motibuak sanitarioak ez dian bezala. Onzari kaso egin balima dio pandemia eusteko, egin dezaion kaso, ateratzen ari dan dokumentazioai, bai konfinamentuan ez dela egokia esaten una, bai maskariena, bai kontagiozua ez dela ez gainazaletan, ez oso arrarua dela bi pertsonen artean kontagio hori ematia, dokumentazio berria egiten junda ontza. Baina ez gobernuek, ez komunikabideek, ez dute plazaratu hau, eta honek gure biztanleria ikaragarri baretuko luke, lasaituko luke, eta beste kondizioa sortuko luke. Konturatu bildurra dela immunodepresoria. Gure immunitatea bera ekartzen dula. Eta kontura hu baitare, hildako gehienak zahar etxetan izan diala, eta hauek ja konfinaturik bizi badirimaiare, erabat itxi dituzte, kanpoko bere maitien babesi gabe, oso gogorra izan da, hauen trataera, eta konfinatutako espazio hauetan izan da elkortasun tasa handiena. Gaur badakigu konfinatzea ez dela soluzioa, haizia behar deula kontaktua, eguzkia behar deula, D-vitamina behar deula, eta behar dula arnaz hartzia, behar dula kanpora etortzia. Beraz, jendiai esan, egoteko lasai, nik iluntasun hau ikusten balima eta badago hemen olako irregularidade pila bat daude, konfiantza guztia dakat jendiangan. Konfiantza guztia dakat daukaula kriston aukera
krisiak ekartzen diguten bezala, kriston aukera elkartzeko. Zer ez duten nahi? Elkartzia? Ba, elkartuin behar dugu. Bideak topatu behar ditugu elkartzeko, konpartitzeko. Eta modu zabal baten konpartitzeko. Ze hemen ideia bakarra, linea bat jaisten ditugu gute, goiti bera, eta orokortasun batian badago babesa topatzeko joera, diskurso hortan. Badakit gizakiok behar deu parte izatea, baina parte izan gaitezen amesten deun soluzio hortan. Problema dazkaunean, behira da soluziora joan behar du. Hor ikusten deulako zer egin beharreten eta nola mugitu behar nahi zen nik nahi deten hortara. Eskerrik asko danoi eta bezarka da handi bat.